Niretzat ere askotan aktore bezala oso garrantzitsua da jakitea zein da pertsonaiaren helburua. Osea, justo askotan atera baino lehenago esaten dut zein da orain egingo duzunaren helburua. Zertarako zaude hemen, eh? Zer egin nahi duzun. Eta galdera hori erantzutea pixkat enfokatzeko nere burua gauza konkretu batean eta ez, ba, bueno, ba, igual sortura daitezken beldurrak edo ta urduritasunak, sartu horretik, inseguridadeak, ez, baizik eta, bueno, enfokatzeko. Baina bai, musika oso... Bai. Eta lagundu izan dizu paperen bat prestatzerako orduan musikak? Sango zenuke. Bai. Neri adibidez ere gustatzen zait, adibidez, Arizmendiarrietarekin ere, ba igual entzun izan ditut, ez da? Elizako abestiak, eta horrelako gauzak, ba igual ikasketa prozesuan, ikasteraren nintzenean, pixkat gehiago gerturatzeko, ez? Edo eta, bueno, usteko, ez? Bai, musika oso garrantzitsua dela esango nuke, bai. Eta esan duzu estreinaldia izan zenuten, orain, azaroaren 26an Donostian egongo zarete Kursalean, eta beste dataren bat ere dagoeneko itxita baduzue. Bai, badakagu abenduaren, orain buruz ari naiz, abenduaren 16a, bada larun bata? Ostirala, 17 da larun bata. Amazazpian gaude Gasteizen. Principalean. Gero badakagu abenduaren 30an Markinan, badakagu, eta arengoz bi hori, hiru hoiek ditugu, baina bueno, badakagu, bueno, ustea gutxienez aterako direla besteren bat ere, bakigu Goierrin segurazki zeratako dela, Baiona edo Biarritzen ere badago aukera. Ez da erraza izango hainbeste jende daukan produkzio bat mugitzea, ez da? Eta antzoki horrek ere ez du balio. Hori da. Bai. Goierrin ez egitzea antzokik heldu dizaioken horri, esaterako? Ba, nik uste dut, pentsatzen ari direla frontoi batean. Hori, bai. Markinean ere akaso frontoi izango da, ez da? Bai, uste dut. Tona batzuk teloi eraman, han reberrak eta kontrolatzeko. Bai, hori da beldurra fiska bat, ez? Claro, bai, frontoien. Bai, puntoiak pelotan jokatzeko dira. Hoxe, hortako dira, bai. Baina, bueno, egin daitezke gauzak, lan asko eta diru asko sartuta, eta da, tela mordoa sartu, eta paretek duten errebote hori, ba, kontrolatzea. Beti ez da gertatzen. Ez. Hori da gure Euskal Herria, ez? Bai. Hori da. Dagoen eda, pixkateko kitu. Hori da. Orduan, azaroaren 26an, gonbida dezagun jendea, ikustera joan dadin, ez da? Zer esango zenieke? Ba... Ziurna, batzuetan, ez dakit, ez, hitz egiten dugunean, apaiz baten bizitzari buruz agian horrek atzerakada eman dezake jendeari, baina esango nuke, ezetz, ez dala, bada apaizaren bizitza, baina beste modu batean ez da hori bakarrik, gauza asko daude. Musikariak esan bezala brutalak dira, bikainak dira, aktoreak esango nuke ere bai, dantzariak, bai, protagonista ez ezik, baina beste guztiak. Ez, eta ikusko dute, esan bezala, espektakulo multidisziplinar bat, denbora oso dinamikoa da, musika oso polita da, abeslariak orain entzuten ari gara, ez da? Gazte, antzerki musikala ikasten, Madrilen ikasten ari diren ikasle gazte, bueno, aktore, profesional, gazte batzuk dira, oso onak direnak, eta eske gozatuko dute pilo bat.